Hau padanoi, hau izango da furgoneta kanperizatzean azken zatizia. Lehenengo introduzio honetan ikusiko gu zelan geratzen da furgonetea, hau da, amaieran zelan amaitzen dugun, eta hori eta gero hasiko gaz hirugarren zatiko prozesu danakin. Eta, bueno, hemen ikusi egun bidizio honetan, ikusi egu ja, emaitza zein izango zen. Hirugarren atalau hasiko gaz kajonera bat iten hor goizen, eta lehenengo eguna izango da jarri egur batzuk, dena rekubritzen. Eta hasiko gaz erdiko zatizen zulua egiten kajoiai formi emoteko. Kaladora zula egin dugu, eta hori eta gero pasoko kaladoria. Orduan hemen ikusiko duzuen hau, izango da kajoiko tapia. Behin tapia berrezteukin da kolokatzea geratuko jakon. Itxitan zabaltzeko jarriko txago pasadorantziko hau, eta honekin kajonera motxitoko ginen. Urrengo pasako gaz sukaldea itxera. Sukaldea hau izango da gaz bidezko sukaldea, jarriko bombona hor kajoi barruen, eta gero pasako txago zulo baten bitartez sukalderaino, edo zuetaraino, tubo bat. Tubo alotuko abrazadera bitartez. Eta zu bat erosi arte jarraitzuko kotxea islatzen. Eritza esan atiena enek izen zelan ondoin, eta azkenien dekantatzen aztarima bitartez eitxera. Goiko esate horretan jarriko bate honi mesia antzeko bat, gabien gauza bizteko. Eta ate hauen Islandia izango zen, danien egin dugun moduen, lana erroka gehi late hau hori. Atzeko atiaz aparte bastarreko protoia be forrauko. Prozesu bardina Islandiaz eta aurrera. Karo, hemen bortia zabaldu behar izan eguen atzeko aldetik, eta aldez jarri, bestela ezin eskua zan eitxia. Behin amaitxuta eukinda, portoia berrita orotu esan dututen solto dugu zen amarrea botatik. Horrengoa gortina jartia, hau nahiko potolo erozin hauen, hola nitzen dugu bai aislante moduen, eta haudan ekiditzen dugu eguzia sartzea. Dutxean dago, silikonaz bete pareta danak. Hori eta gero jarri neban tela bat, izaten dana normalien teiatuen dako, espazetako ura kanpotik etxe barruetara. Eta tela berdina jarri neban 3 paretetan. Zero grabetea ez duzetan, baina bueno, azken eta bigarren kapa moduen jarri neban plastiko zati zuri bat. Gero bastardanak silikoni estapune bazen. Impermeabilizazioa holan gelditzuko zen, eta suposatzen dut ondengo dagoela bere funtzioa, baina bisa zen ez dakit. Zera zozen nik pentsau neguena, nire modura iotena eta inu begitxu barik.
Jakinda furgonetan dutxo bat jarri gula eta honek humedade asko sortzen dauela, gurrenen bizitxaropena luzatzeko, barniz egingo. Hurrengo dutxatik gura zurteteko, kortina jarriko zau. Dutxa maitxuta eta sua erosita eukinda, jarretzen dugu sukalde jametzera. Ez dugun ezingo sukalde fijo bat homologatzerako orduan, gaz instalazioa ez dugu homologau beharriko. Hau da eta gero, ja sukaldia prest. Armaitxua goixe mantentzeko mentzaunen jartzik eta eroliko batzuk. Eta hain espazio gutxien lekua beti faltako ganez, pentsatzen dut jartea beste armaitxu bat hemen hogei gainien. Eta bueno, hau izango esan dana. Hasi gaia furgoneta ganberizatu gengo ginen. Homologatzea geratzen zata, eta aia zelan doien. Egia zelan lehenengo aldizia da olako zeitzen dutena. Proiektu politxetzen da, guztau zata, eta entretini dunaz. Urrengo proiektu baten ikusiko ga. Ezkerrik asko ikusiko ez da zuen denoi, eta urrengo arte. Agur. Esan berriz esan, ez daitezela astu, ez daitezela galdu.